Beranduegi. Jo, gaur ze tokatzen da? Hauteskundeak. Ez ton txapa. Bai ba. Eta zein eman zenian botoa? Nik? Bizkaitarrari. Bizkaitarrari. Bai, eta zuk? Nik? Lauretako bati. Ongi etorri berandu gira, Gasteizko legebiltzarrean abertzaleak dira nagusi. Hori, interpretazio okerra da. Badakizu. Botua ez du abertzaletasunak bakarrik baldintzatzen, maizu. Bueno, zuk nola egingo zenuke? Nik, honela. Ongi etorri berandu gira, Gasteizko legebiltzarrean alderdi autonomistak dira nagusi. EAJ eta PSE. Autonomistak esatea, gehitxo esatea iruditzen zait. EAJkoak independentziaren alde ari ziren Sabine etxean. Tira, egin zuk. Ongi etorri berandu gira, Gasteizko legebiltzarrean alderdi neoliberal. Aizu! Ixo? Diru laguntzak kenduko digutela? Ostia, segia. Bapalago. Ongi etorri berandu gira. EAeko hauteskundeetan batzuk botoa eman dute. Hola. Beste batzuk ez. Gero botoak zenbatu dituzte. Batzuk boto gehiago atera dituzte. Beste batzuk boto gutxiago. Ondo, baina oso aspergarria. Bueno, Inigo Urkullu ere aspergarria, eta begira zenba boto atera dituen. Inigo Urkullu izango da EAeko lehendakaria hain zuzen ere. Emaitzak jakin eta berehala kanpaina osoan ez bezala mintzatu zen. Urkulluk argi eta garbi adierazi zuen lehendakari gisa zein neurri hartuko dituen. Bihar denok lanera, esker honik beroena, eskerrik asko benetan. EAJaren emaitza honaz gain Euskal Herria Bilduren bozka kopuruaren nabarmendu zen. Dena den, emaitzak ez zituen erabatase eskerreko subiranistak, ETBko irudi hauek ondo erakusten duten bezala. Mintegi bakarrik lasterketa buruan eta erorikoa Jaun Andreok eta atzetik dator Inigo Urkullu Alonsotegiko gizasemeak aurre hartuko ez dio ba eta garaipena Jaun Andreok garaipena Urkullurentzat ez du berehalakoan ahaztuko Mintegik gaur gertatu zaiona. Euskal Herria Bilduk Gipuzkoan lortutako emaitzak kezka eragin dute herrialde horretako Foru Aldundian eta baita Donostiako udaletxean ere. EAJ Gipuzkoan lortu dituen emaitzak Bildu koalizioaren kanta bera ere aldarazi dute. Bildur gara, bildur! Bildur gara, bildur! Antonio Basagoitik adierazi du kargua uztea pentsatzen ari dela. Gaur gurekin daukagu esklusiban PPko presidentea. Basagoiti jauna, pertsona batzuek esan dutenez, zu aho bero hutsa izateak ekarri du PPk hain emaitzak askarrak lortzea. Para empezar, esas personas que usted me ha comentado, imagino que dirán el nombre y el apellido. Tira, beraiek nahi badute, bai. Dena den, Basagoiti jauna, emaitza txarra hauek espero izatekoak ziren, zergatik aurkeztu zara hala ere? En política, uno debe ser valiente. Gauza bat da ausardia eta beste bat inozokeria. Benetan PPk ez zeukan zu baino lehendakari gai oberik? Que todo el Partido Popular es corrupto. Gaur titularrak ematen ari zara, Basagoiti jauna. Dena den, hitz gogorrak dira horiek zure alderdiko kideentzat. Ez al dira zure lagunak? Sí, amistades peligrosas. Kontua kontu, botoen 11% lortu duzue askenean. Ez zenuten ba esaten 11% baino gehiago zinetela? Pues en el fondo es una gilipollez. Azken erantzun horrekin geldituko gara. Mila esker, Antonio Basagoiti. Eta hauteskundei buruzko errepasoa amaitzeko, lehendakari izateaz gain, programa honetako kolaboratzaile fina izan den gizon bat agurtu nahi dugu. Patxi López haundia, badoa, jaurlaritzatik eta guk omenaldi xume hau prestatu diogu. Ez adiorik, Patxi. Patxi! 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 Porque he dicho una y mil veces que no vamos a buscar acuerdos con un partido popular que no...
Reconozco que dije que no iba a pactar con el Partido Popular y me equivoqué. ¿Usted conoce el principio de Arquímedes? Depende de cuál de ellos. El cortatu, que estaba en la polla. Es que con cortatu bailábamos todos aquí. Es que todas las fiestas y todos los bares ponían el disco de cortatu, que sería el mismo. El de la Asamblea de Majaras, el de Sarri. Que hayan perdido el sentido del humor. Ezin dira orain etaren amaiarenaren babesle agertu jendearen aurrean. Comprenderá que no me llevé a mi profesor de euskera y me imponga hacer piras. Eso sí, no se preocupe, que al día siguiente siempre llevo el justificante de mis padres. Aro berria hasi da Euskadin. Ikusentzule maiteok, 300 lagunek hartu duzue parte gure hautesporran eta bakar batek ere ez du emaitza asmatu. Ondorioa argia da, desnorkel hutsak zarete. Jarraian zuen apostuetako batzuk ikusiko ditugu. Aipamen berezia merezi du Mikel Gonzalezek. Begira zenbat denbora libre daukan, grafika eta guzti bidali digula bere apostua. Ikusi berriz Laura Mintegiren lagun hauek zer esan duten. €75, €50 honek. Bai, eskorra zen azkeneko hau. Kultura eta batzuek ere parte hartu dute. Baina ze porra hostia dau. Zuloaki bi gutxien ezaman bartzen ezkion. Gure osaba Sabinok ere gertu eukidu garaipena, baina pena, ekuorena ez du asmatu. Eta aipamen berezia merezi du Ane Urkiolak. Mezua bidali digu bera oso gertu ibili dela esanez. Bai. Arrazoi duzu, Ane, gertu ibili zara. Legebiltzarrak 75 eserlako ditu eta zuk 76 jarri dituzu. Zintzoak garenez, eta afaria ordainduta dagoenez, emaitza asmatzetik hurbilen geratu diren 6 lagunei emango diegu aukera saria irabazteko. Eta hauek dira hurbilen ibili diren 6 lagunak. Ander Gortazar, Edurne García, J. Bergaretxe, Josu Janiz, Getxotik Aske, eta Borja Agirre Zabala. Eta zer egin behar dute irabazteko, unai? Oso erreza da, Gorka, datorren astelen eguerdira bitarte, ahalik eta jarraitzaile gehien lortu Twitterren berandu egirentzat. Zuen lagunei esaiezue beranduegi jarraitzearekin batera tweet bat bidali behar dutela noren bitartez hasi diren beranduegi jarraitzen azalduz. Barkatu, baina ez da tweet esaten, txio esaten da. Bai, garbizaleek hala esaten duten. Tira, ez ditxu Eizagirrerekin utziko zaituztegu, argia astekariko edukiak azalduko dizkizue. Aste honetan, argiarekin batera larrun jasoko duzu. Bertan, irakasleen prestakuntza aztertu dugu. Nolako prestakuntza behar duten gaurko irakasleek, gaurko munduari erantzun eta ikasle guztiek aurrera egiteko. Frantziako Tramaies herriaren adibideare ekarri dugu. Energiaren kontsumoa jaistea lortu baitute bertan, udalaren gestioari esker. Gasoila albora utzi eta egurrezko berogailuarekin berotzen dituzte eraikin publiko guztiak. Irrati lizentzien gaia ere aurkituko duzu. Beste askoren artean, Tastas irrati librea lizentziarik gabe utzi du Jaurlaritzak eta bertako kide den Mikel Estarronak agaian utzi dizkigu dekretu horren zuloak. Baina hauteskundeak dira aste hontako argiaren azala eta gai nagusia. Urkoa Paulazak, artikuluaren egileak berak, laburtuko dizkizue segidan, emaitzen analisia eta aurrera begirako arriskuak eta aukerak. EAJ indartsu itzuli da Eusko Jaurlaritzara. Hainbeste inkesta aurreikuspen eta hauteskorren ondoren, orain badakigu zein den EAeko politikaren argazki erreala. 2009ko karikatura hura ordezkatzera datorrena. EAJ garaile atera da EH Bildurekin zuen lehian. 6 eserleku eta 107.000 botoko aldea atera dio koalizio soberanistari. PSeri eta PPri koske ginez eta abstentzioaren mamua saiestuz lortu ditu emaitza horiek EAJak. Hala ere, 2009an baino bozka gutxiago atera dituzte jeltzaleek. Baita PPk ere, eta zer esanik ez PSek. 106.000 boto galdu dituzte sozialistek. Nekez aurkitu daiteke halako hondamendirik sozialisten historia elektoralean. EH Bilduri dagokionez, aurreikuspenak oso goian jarri zituen Laura Mintegi buru duen koalizioak.
Eta ulertzekoa da nolabaiteko zapultzaldia izatea emaitzokin. Dena den, hauteskundeen historiari begiratuz gero, EH Bilduren emaitzak oso onak dira. 2009ko datuekin konparatuz gero, adibidez, bakarra izan da gora egiten. Ea Aralar eta boto baliogabeen batura baino, 77.000 boto gehiago atera ditu koalizioak. Indar soberanisten metaketak goia jo duela dirudi, eta ikusi beharko da EH Bilduren baitan dauden alderdiek zer estrategia hartzen duten hemendik aurrera. Legebiltzarreko eserlekuei begira, EAJ oso egoera erosoan geratu da. Ez dirudi gobernu akordiorik edo legegintza hitzarmenik egingo duenik. Ez du horren beharrik. Batekin edo besteekin akordioak eginez gutxiengoan gobernatu ahal izango du Iñigo Urkullu. Urkulluk esana du krisi ekonomiko hau gainditzea izango dela legegintzaldi honetako bere lehentasuna. Dena den krisi ekonomikoak ezin du estali Euskal Herritarrok azken hamarkadotan izan dugun behar nagusietako bat. Bakea eta normalizazioa lortzea. Bakegintzan aurrera egiteko aukera paregabea sortu zaigu. EAJak eta EH Bilduk elkar hartuta egin behar dute bide hori. Batetik, aieteko bigarren puntua aktibatzeko, Espainiako gobernuak etarekin hitz egin dezala. Bestetik, elkar bizitzan eta berradiskidetzean aurrera egiteko. Indar politiko nagusiak ordezkatuta dauden erakunde bat bai daukagu orain. Beste kontu bat da burujabetzaren arloa. Hor, EAJ eta EH Bilduk ez dute bat egiten ez azalean eta ez mamian. Hala ere, burujabetzaren gaia legegintzaldi honetan mahai gainean egongo da, hala beharrez. Faktore exogenoek, kanpoko gertaera garrantzitsuek eramango dute eztabaida legebiltzarrera. Gainean ditugu Kataluniako hauteskundeak, eta hortik atera litekeen prozesu independentista ere bai. Eta gero eta gertuago daukagu Eskoziako erreferenduma. Legegintzaldi hau murrizketen legegintzaldia ere izan liteke. Garai atera den alderdiak berak esan du murrizketak egingo dituela. Ajurianeara iristen denean, aurkituko duen zulo handia aurre ikusita. Ikusi beharko da murrizketa horiek nola eragiten dieten herritarrei eta esparru sozialei, eta zer babes izango duen EAJak zenbait politika egiteko. Garbi dagoena da herritarrek ez badute murrizketarik nahi justizia sozialaren arloan, izan Madrildik edo izan Gasteiztik etorritakoak, haiei aurre egiteko ezin direla bakarrik erakundeetan oinarritu. Bai lehen, bai orain eta bai gero, eskura duten tresna baliotsuetako bat erabili beharko dute. Kalea eta mobilizazioa. Kaixo ikusentzuleok, aste honetan 1955ean Orson Wellesek BBC-rako Euskal Herria egindako dokumentala jarri dugu euskerazko azpidatziekin lehen aldiz. Oso lan berezia da eta benetan gomendagarria nire ustez. I was only a few hours here and I was beginning to feel very warmly indeed toward the Basques. And now I'm really very much an enthusiast, not just to the country. It's a very beautiful country, of course, but it's the people that I think are so exceptional. I wonder why. I don't know that I can explain the Basque, which nobody can, but I think that quality of country comes from the people, because you get among these people, for one thing, just like the landscape, and perhaps that's why the landscape feels that way so much. Etak borroka armatuarekin amaitzea erabaki zuen duela urtebete. Guk multimedia kanalean erakunde armatuaren historia azaltzen duen kronologia interaktiboa egin dugu. 1959ko sorrera hartatik, gertaera eta ekintza garrantzitsuenak topatuko ditu erabiltzaileak, urtez urte sailkatuta, bakoitza bere laburpen eta informazio grafikoarekin. Amaieran, 2011ko urriaren 20ra heldu arte. Itxaso konpainu honekin uzten zaituztet. Lantziegoko nekazari gaztea da, zinema ikasitakoa, eta familiako upategiaren buru diardu. Besterik gabe, datorren astera arte. Ni Bartzelonan nengoen, ez, da justo ikasketa bukatu, da lanean hasi nintzen. Gertatutakoa, dana, maaztiak. Ia 10 hektarea hortikan. Zein honetuen dana salduta, bodega salduta dana. 60 urteko maaztia dira gainera. 60 urtez nire familiakoak izan dira. Gertatutakoa gertatu zen duzu, aitaren eriotza? Hori da. Horrek jarri zintuen etxeko buru.
Itxaso konpainon, lantziegotarra. Kamara eta fokoen mundua utzita mahastietara bidea hartutako gaztea. Arbasoen legea Narabar Errioxan. Balioa sentimentala da? Bai. Sentimentala eta orgullo, ez? Arrotasuna. Mahastia, familiako mahastiak eramante ditut orain. Bodegare bai, ardoa egin, eta ardoa saldu, dana. Enpresa buru. Ez, nekazari. Zorra direnean? Enpresa buru. Zorra joan, tratora erabili, makina, dana. Bola furtain ez jartzen gainera. Tratoran jarri eta aurrera. Bolkatu arte. Bolkartu arte. Baina behin bakarrikan, Nekazari auto bizi da? Bai, bizitzala saia da, ez dakazu nahi duzun estresa daukazu, nahi duzun lana daukazu. Ez gara enpresaria, gara nekazari txikiak. Ez gara multinazionalak edo... Bodega honditek dute dirua? Bai, eta gure mahatxa, mahastiak eta gure soldata azkenean. Aigera konbertitzen ez gure nekazari propioa baizik eta beraientzat lan egiten dugun nekazariak. Eta hori niretza da errorea. Ezin gara hortan sartu. Horre badauka bueltarik? Espero du baiez. Danak esaten badugu ez dugula ardori salduko, beraiek ez dute ardorik eukiko. Baina batek hasten baldin bada saltzen, prezio gutxian, dana prezio gutxian. Arabar Errioxako bodegak aigera aguantatzen. Igual beste lekutan baino bodega txikiago daude, minifundio gehiago eta etiketak eta marka gehiago daude, ez? Da ardu hobeagoa baita ere. Lasai, hauek ez dira Pepekoen hauteskunde gaueko ospakizunak. Larunbat honetan abiatuko den Donostiako fantasiazko eta beldurrezko zinemaren astekoak baizik. Politika profesionala baino gauza beldurgarriagorik egon badagoela zineman berresteko aukera bikaina. Beste kontu bat da burujabetzaren gaia. EHJ... Kaixo ikusentzuleok, aste honetan BBC-rako bolsongo, Kaixo. Bildur gara, bildur! Jarraian egin dituzuen apostuetako batzuk ikusituko ditu. Ongi etorri berandu egira. Akostako da. Ongi etorri berandu egira, Gasteizko legebiltzarrean alderdi neoliberalak izan dira. Ongi etorri... Zergatik